Kaixo, ongi etorri danoi enpresarian telebistaren elkarrizketa saio honetara. Dakizuen bezala, Bai Euskarari elkartearen proiektua da enpresarean, eta proiektuaren helburua da euskaraz lan egin nahi duten enpresen eta profesionalen arteko harremana eta elkarlana sustatzea. Hilero, Bai Euskarari komunitateko entitate bat ekartzen dugu saio honetara, elkarrizketa egitera, eta gaurkoan Euskadiko gizarte ekimeneko lanbide heziketako 30 ikastetxe biltzen dituen Etel elkarteko lehendakaria gonbidatu dugu gaur gurera, Julen Elgeta. Bai Euskari ziurtagiria du Etel elkarteak eta zerbitzua euskaraz eskaintzen du. Ongi etorri, Julen. Eixo, egunon. Ongi etorri enpresarian telebistara. Konta iguzu, zer da Etel eta zein dira zuen lan ildoak? Etel, gizakimeneko elkarte desberdinen edo ikastete desberdinen elkarte bada. Gaur egun 30 ikastete osatzen dugu Etel eta 3 lurraldeetan. Eta, ontxe bertan bitu estrategi barritxagaz eta gabiz momentu honetan, eta, horre hildo estrategikoak 6 definitu duguz batez be. Bata da antolakuntza, bigarrena zaintza eta barrikuntza teknologikoa, hirugarrena bereizketa, laugarrena aliantzak, hurrengoa irudia eta azkena nazioartekotasuna. Horrek dira gure momentu honetan, hemendik aurrera abian jarriko dugu hildo nagusienak. Zuek lanbide heziketan arloan lan eginda, izango duzue gaztien enpleagarritasunan inguruko daturik, edo nola ikusten dituzue, behin ikasketaik amaituta, zelako egoera ikusten da gaztien artean? Urtero egiten dugu lan egoeraren txosten bat ataratzen dugu. Hoi momentu honetan gabiz pasaden ekainan amaitu eben ikasliena. Oin gabiz, deiak egiten eta gagunak inguruan txostena ingo dugu eta datorren urtarrilerako itxiko dugu prentzaurreko baten bitartez zabaltzearen atodi, ez? Eta azkena, dekogun azken txostena iaskoa zen, horaten baduzu egiaz pandemia barruan egon ginen, eta hala eta guztiz be, oso datu onak izan ziren, ze holan batez bestekoe laneratze eurekoa izan zen 70-rekoa, uneko 70-rekoa, eta, aurten espero dugu gainera hori baino handiagoa izatea. Así que alde horretatik eta lanbide heziketak holan lanpostutan edo lan eskaintzan dekozen eraginak oso potentea da, eta alde horretatik neko musik. Lan eskaintza esan duzu 70-rekoa, baina zelako lana izaten da? Ez dakit horre badago ez, gaztien artean prekaritatea dagola, ez dirala kontratuak epe luzekoak izaten, zuek baduzu horrelako daturik? Holako datu motarik ez deko guz, ez guk txosten horretan jasoten duguna da, ia biharrien dagoen ala, lanien dagoen ala ez. Lanbide heziketa bide normaletik joan da, edo dual bide barritik joan da, ez. Dana dela, ailegatzen jakuzen holan iritsisek eta ikastetetatik, onak dira, ez direla orokorrean, prekarioak izaten topatzen dago esan lanpostuak, baina landatu zehatik alde horretatik ez deko. Hor garrantzia izango du, ezta? Prestakuntza hori lantegian nola egiten da, ez dakit bereizketarik dagoen duala egin, edo betiko prestakuntza mota hori egin, edo zelako aukerak daude bat egin edo beste egin? Holan lanbide heziketan eskaintzen dugun, kasu honetan prestakuntza orokorrean oso ona da, oso baliogarri da, kalidadezko lanpostu bat topatzeko, hala esate duzue ikastetxeen ordezkari bai, eta egize da familia edo lanbide familia batzutan oso eguneko altue da. Beste batzutan, behar bada esain altue, baina altue, hala eta guztiz, be? Eta gero, lurraldeka eta baiaraka, batzutan
ez da bardin adibidez, ordizia baten gertatzen dana, edo soporta baten gertatzen dana, ez? Bailara bakoitza badekoz bere ezaugarriak, eta bueno, ikastetxeekan bertatik edo bertutik, bueno, saiatzen dira, ikasleak eta enpresak harremanetan jartzie, eta kalidadezko prestakuntza bat eskaintzie, ikaslei gero kalidadezko lanpostu bat bai topatzeko, eta holan gertatzen da, ez? Dualeti doiesenak, behar bada, aukera gehiago aukitzen dabe lanpostuan bat aukerateko, ze, bueno, horrek ja lehenengo maila amaitu bezain pronto, enpresetara joaten dira, eta urtebete egoten dira enpresetan, eta, bueno, horrek, claro, beste aukera barri batzuk emototie, bai, enpresetan jarraitzeko, kontratuan bat aukitzeko, eta, bueno, hor gabiz, bai, duala sustatzen. Eta enpresek zer nolako kompetentziak eskatzen dituzte langile berri horiengan? Zer esango zenuke? Edukiz gain, edukinak eta oso garrantzitsua dira, Eta gero eta gehiago hor agertzen dira edukin barrizek ez, batez be, hizkuntzena, digitalizazioarena, bueno, oin dela digitalizazioa adibidez oin dela urte ez, horren beste, bueno, importantea zen, baina ez horren beste, eta oin konturatzen zara gero eta gehiago eskatzen dutuela, ez digitalizazio arlo horretan gaitasunak eukitzea. Eta gero baita ere, bueno, edukinekin igual hain ez du lotuta ez dago zen kompetentziak, ez, talde lana, autonomia, gero erabakiak hartzeko gaitasuna, eta arazoak ez, bueno, konpontzeko arazo hori baita ere, komunikazioarena, eta, bueno, horre asko eskatzen dugu, asko, eta holan gero ikaslekin eukitzen da biezen elkarrizketetan, eta, bueno, galdetu edo behintzat gaitasun horretan adi egoten dira, eta, bueno, balore handiz emototzia, gero eta gehiago, eta, bueno, guzaiaten gara bai gure ikaslei hori transmititzen, ez dela bakarrik edukinek ondo, edukin teknologikoak, edo zerbitzeko edo mota guztietako edukinek euki behar, baizik eta gero pertsona aldetik eta beste gaitasun motak oso importanteak direla presentago. Justo aipatu dituzun gaitasun horiek, ez dakit, eskolan bertan landu daitezke edo gehiago enpresa ja lanean hasten diarenean lantzen dira gehiago? Ez, enpresan nik uste dut oso ondo lantzen dizela orokorrean, Pentsau, lanbide heziketan, pentsat eteleko ikastetxetan eta erabiltzen dugun ikasketarako metodologia kolaboratiboa izenekoa izaten dela, ez? Horrez egorua dago esan, bueno, lehenengo momentutik, lantaldetan banatzen dugu zela, erronkak definitzen direla, erronkak esaten dodanien dira, proiektuak, erronkak, kasoak, arazoak, bueno, izan desberdina daukiek, baina, bueno, lehenengo momentutik, erronkak garatzen azten dira, eta guren ikasketa hortik garapen horretatik etortzen dira, ez? Orduan, bueno, gaitasun asko lantzen dira, gaitasun asko, eta pentsau 2 urtetan egoten direla metodologia hori erabiltzen, eta 2 urtetan bueno, asko garatzen direla, eta lehenengo egunetik azken egunera heltzen denien, asko askunde nabarmena egoten da. Guk holan feedbackak egiten dugu ikasle guztisekaz, ia astero, eta konturatzen zara, zelan gaitasun batzuk, bueno, hasieran oso ahulak zirenak, gero, badiozela, eta maitzen dabe, beste maila bategaz, maila altu bategaz. Beraz, lan munduan barneratzeko ez da, kompetentzia horiek bintzat landuta dauzkate. Esan duzu prestakuntza ez da, modu ezberdinetara egiten dela, lanbide heziketan, horietatik zenbat izaten dira euskeraz egiten dituztenak? Ez dakit hor batzutan egoten da, ez da, ikasketak agian euskeraz ari dira egiten, baina gero ez dago enpresarik euskeraz prestakuntza hori eskaintzeko. Zuen kasuan ze datu dituzue edo ze...
Bai, hor gabiz, guk etel mailan euskaraz eskaintzen dugu zen zerak, zikloak eta bar, dira gitxo gara bera, uneko berrogeta irua euskaraz eskaintzen dira. Hau be, ez da, lehen ez dautzuten moduan, muskit baten edo, en fin, edo Mondragon, edo Urnieta, edo Zumarraga baten, euskararekiko egoera desberdina dira, eta, baina, batez bestekoa hor mugitzen gara, uneko horreta. Eta gero, praktikak eta lantokiko praktikak eta enpresa euskaldun baten eitzeko, saiatzen dira lantokiko praktiketarako dagozen ikastetxe bakoitzan arduradunek, ez? Guk saiatzen gara eteletik eta, zabaltzen, beste balore erantzi bat emoten dauela, olako praktikak eta bai ikaslentzako, baita ikastetxentzako eta noski enpresentzako baita ere, ez? Eta hor, proiektu desberdina da, soin momentu honetan lanekirekin batera, Gipuzkoa mailan, hor, duala euskera izeneko proiektu baten parte hartzen dugu, hor, webgune propio bat sortu da, eta, gero, geomapa bat, bai, euskeraz eskaintzen dauezen enpresekin mapa bat, eta, hor gabiz, ez? Gero eta gehiago animatzen diren ikaslea, euskera zeitzera lantokiko praktikak. Oso ondo, Julen, Elena aipatu duzu, ezta? Beste lanildoetako bat nazioarteako proiektuak ere badirala, zuek nazioartean prestakuntza egiteko programa ezberdinak badituzue, konta eguzu pixka bat, ze programa eskaintzen dituzue? Bai, mota askotako proiektuak, bai, holan K bat izenekoak, hau da, mugikortasuna, ez, ikasleke, atzerrira joaten dira, atzerriko enpresetara joaten dira, martxotik aurrera, hiru hilabeteak itxo gara bera, hemen, praktikak itxera, lantokiko praktikak itxera, oin egoera, neko makaltu dagoen, ikusiko dugu ia martxoan zelan dagoen, baina, hori alde batetik, irakasleak ere joaten dira herrira, bai ikastetxe desberdinak bizitatzera, praktika onak eta ikustera, baita enpresak eta bizitatzera, teknologiak eta zelakoak diren, hori da dira, K bat izenekoak, gero K biak proiektua beste beste herri desberdinekin eukitzen dugu zen, ikastetxeak, herrisek, unibertsitatea baita ere, enpresak eta bar, mene etel mailan 35 proiektu, nazioarteko proiektua da dekoguz, eta gero K3ak inkluso, potenteagoak, handiagoak, iraupen luzeagoak, horre garatzen diren proiektu motak, handiagoak dira, potenteagoak dira, horre, lanbidezik eta bere orokortasunean hausnartzen da, eta horbe parte hartzen dugu K3 proiektu horretan. Horretan, neko normala da Euskadiko lanbideziketako ikastete batentzako olako proiektuetan parte hartzea, zorionez. Eta nola baloratzen dabe hor parte hartzen daben ikasliek, irakasliek esan duzu, ezta? Enpresek? Oso aberasgarri zeraz. Horre danak dira onurak eta horre, asko ikasten da, bai holan gauzak eta partekatzen, batutan pentsatzen dugu onena garela, ez? Ona gara, badakit ona garela orokorrean, baina beti dekozu ikasteko gauza pilo bat, orduan, asko ikasten da, bai metodologien aldetik, teknologien aldetik, gestioen aldetik baita ere, eure handik asko ikasten dabe, atzarretik entorten direnak asko ikasten dabe, eta ikasleek, ikasle beti egiten dabe oso balorazioa, kolintzako oso esperientzia abesgarri izaten da, eta politxe. Batzuk joaten dira, batzuk oso nahiko gaztiek izaten dira, atzerrera joaten direnak, beste batzuk ez horren beste, baina danak orokorrien oso guztu, ez? Saiatzen gara baita ere, enpresa hona topatzen, lanpostu hona bai topatzen, eta gero jarraipen estu bat, ez? Eta gaur egun jarraipen hori estuagoa izan behar da,
bueno, beti, fin, oin momentu honetan, hori, egoera ez da oso ona, orduan gainen egon bizara, gero familia behar arduratu egiten dira, eta gu familiekin bai behar egiten dugu, dana lasaitu, informazio guztize emon, gardentasun osoz, eta horra hori da gure funtzio eta guztu egiten. Ikusten dutenez, beti ikasten, ezta? Zuek lanbide heziketa arlo honetan, metodologia berriak, ariko zarete, ezta? Beti berrikuntza horretan murgilduta. Beti ikasten. Oin, eske beti dauz erronka barrizek. Oin hori digitalizazioarena, kriston eraldaketa izango da, oin martxan jarriko da gainera sailburu, lanbide heziketako sailburu horretatik, plan handi bat, eta horrek ekarriko zku bai formazio asko, gela teknologiko barrizek, eta bueno, fin, horregaz bakarri dira, horako dugu. Gero, Madrilen bertan be, lanbide heziketako lege barrize aprobauko da datorren urtarrilean, otsailean, eta horre be, bueno, nobedadeak eta ekarriko dauz, eta prest egon behar gara ez aurreiteko bakarrik, baizik eta, bueno, gauzak hobetzen saiatzeko. Aipatu duzu digitalizazio, ezta? Erronketako bat, ze beste erronka izango dituzue datozen hilabete edo urtietan? Bueno, hori digitalizazio bai, eta hori oso ondia izango da. Gero baditut, gero duala be, aurten egiten dugu 10. edizioa. Oin dela 10 urte martxan jarri zen Euskadin dual sistema, dual programa, urten da 10. Baina horbe aldaketak. Aurten, 21-22, aurtengo ikasturtean, desberdin. Desberdin izango da batuntzako, lehenengo mailako hasiko dira enpresetara joaten, ez dira bigarren mailara egon arte itxarongo enpresetara joateko, baizik eta martxun, datorren urtien, lehenengo mailan egon da, martzuen enpresetara joango dira. Claro, hori errez esaten da, baina bikoiztu egiten dira enpresa kopurua, eta ikastetxe bakoitzak ez da bakarrik bigarren mailarako enpresatuko bihar, baizik eta lehenengo mailan dauzenerako bai. Orduan, bueno, horre 40.000 enpresatik gora beharko dira Euskadi mailan, eta 40.000 enpresa asko dira. Eta, bueno, horbe dano gauz, hemen bitu lanbide heziketan Euskadin, ez dakit, nik uste dut, gauza egiten dugun gauzan bat da, dano batera goi ezen. Danok argi dekogu nora joan behar dugun, eta bai ikastetxeok, bai enpresak, bai kaso honetan administrazioet, dano, bueno, bat urkoi ez? Eta hori eskartzen da danok argi dekogu helburua zeintu diezan, eta, bueno, asko partekatzen dugu, bideo asko egiten dugu guren artean hemen arazo eta erronka asko dauz, eta hori eskartzen da, ez bakarrik ez sentitzea. Eta, bueno, ia aurre ingotago datuzen erronkei lasaia. Oso ondo, Julen, lanean jarraitu beharko duzu, ezta? Erronka hoiei aurre egiteko, guratetik eskerrik asko. Gaurkoan etelen inguruan eta lanbide heziketan inguruan gurekin tartetxo hau hartzeagatik, eta aurrengora arte. Aurrengora arte eta mila esker gonbidapenagatik. Eta zuei, urrengo urtera arte esango dizuegu, urrengo abenduko hau izango da Enpresarian Telebistaren aurtengo azken elkarrizketa, eta datorren urtean gehiago izango ditugu. Urrengora arte.